Gorkaizak errazorion angarepena angar urdianean, konta eguzu nola junda goza. Bai, mi esker, bueno, ondo. Egun polita irten da, eta zirkuitoa polita. Eta, bueno, lehen aldia zen hemen irtetzen nintzela, eta egizan gustora ongi eta sentsazio honekin bai. Neguro bezala, Euskal Ziklobozean nintzen ari zara, beti bezala, elburua da, pixka erremua hartzea, gozatzen duzun eremu batean, ez? Ba, gustatzen zait, eta bueno, egizan gustora egiten duan goza bada, egizan, bueno, bere, kostatzen da, ez da, ena etorri eta... Eta baina, bueno, egizan, bueno, hemen, gaina hemen berton etxean olako lasterketak izan da, ba, bueno, egizan gustora hartzen dira, eta bai, eta... Ze zentxasoekin narizea, karraskarrera hobetzen, nola sentitzen dezu gorputza? Bai, gaur ja, bueno, nik ustete ongi aurkitu naiz, eta bueno, ikusi da baita, eta bueno, espero hemendik aurrera hobetzen joatea. Eskerrik asko, Soriano. Vale.